Arratsaldeon berria.eus eta 11gara.eus bidez gurekin bat egin duzuenei. Nork erabakitzen du eta nork ez? Gobernantza eredu berri baterantz. Hori da gaurko solasaldiari jarri diogun titulua. 11gara ekimenaren baitan indarrak batzen ari garen eragilok badugu kezka egungo gobernantza ereduaren inguruan. Eta iruditu zaigu, gobernantza eredu berri bat aldarrikatu bakarrik ez eta ze garrantzi duen, ez da? Kolektiboki irudikatzea, eta eztabaida horretan ekarpena egin dezaketen, eta eztabaida elikatu dezaketen ahotsak ekartzea. Eztabaida horretara, lau ahots gehiago ekarri ditugu gaurkoan, hemen ditut, nire inguruan, Tarana Karim, giza eskubideen defendatzaile aktivista, ongi etorri. Kaixo, atzaldean. Manu Martinez, Ernai Gazte Antolakundeko kidea, ongi etorri zuri ere. Atzaldean. Amets Martinez de Heredia, Lumagorri taldeko eta LGTBI kolektiboko kidea, ongi etorri zuri ere. Arratsaldean. Eta Jule Goikoetxea, EHUko irakasle eta politologo feminista, ongi etorri. Kaixo. Eskerrik asko lauei, gurekin bat egiteagatik eta eztabaida honetara gerturatu izanagatik. Bueno, gobernantza ereduarena oso eztabaida abstraktua, jasoa izan daiteke, baina iruditu zaigu bizi dugun kontestu hontan, errealitate gordin hontan, lurrera ekartzeko aukera asko dagola, eta saiakera hori egingo dugu. Izan ere, pandemia garaian eta bereziki alarma egoeran, iruditzen zaigu, gobernatzen duten hoiek egin duten lana oso begibistakoa izan dela. Presentzia handia izan dutela, ikusgaitasun handia izan dutela, eurentzat onerako ala txarrerako, ez? Oso begibistakoa izan dela, nork, non eta nola gobernatzen duen. Begibistakoa izan da ere, paradoxikoki, pandemiaren aurkako borroka horretan lehen lerroko borrokan zeintzuk egon diren. Eta hor, emakume asko ikusi ditugu. Esentzial jo izan ditugun sektoretan, izan osasun alorreko langileak, erresidentzietakoak, zaintzaileak, garbitzaileak, kutxazainetako langileak, irakasleak, esantzea jo ditugun alor horietan guztietan emakume ugari ikusi dugu. Baina, paradoxikoki esaten duen bezala, pandemiari aurre egiteko batzorde, tekniko-politiko horietan, ez da horrela izan. Eta hori ez dut nik bakarrik esaten. Orain gutxi NATOk ikerketa bat publikatu berri du, eta erakutsi du mundu osoan alako 225 batzorde ikertuta, gizonezkoek hiru aldiz ordezkaritza handiagoa daukatela halako batzordetan. 24%a baino ez direla emakumeak. Eta tira, berriako kidek jartzen badigute hor gertuagora etorrita, mundu zabaletik gertuagora adibide gisa besterik ez Labiren argazkia ere hor daukagu. Hor ikusten dugu lautik bat izatera ez direla iristen eta ez direla emakumeak bakarrik argazki horretan falta direnak. Eta bueno, irudia jarri dugu, askotan esaten delako mila hitzek baino gehiago balio omen dutela irudiek, ezta? Eta bueno, irudi horri begira eta irudikatzen hasi garen kontestu horri begira, Jule, zure emango dizut lehenengo hitza abiatzeko eta titulotik hasiko gara. Nork gobernatzen du eta nork ez? Azkar esatearren, herriak ez du gobernatzen eta enpresek eta ejekutiboek gobernatzen dute. Gero argi dago ja xehetasunetara junda, xehetasunak esan nahi ez, detailetara eta argazkiz argazki, argi dago gainera gizon zuriak direla, hemen, klase ertain edo altukoak, eta beraz, berriro ez, hori gai izan behar gera erlazionatzeko horrelako argazkiak, horrelako irudiak sistema estrukturalarekin. Ez, alegia hor, nortzuk gobernatzen dute, gobernatzen dute egitura batean zehazki kokaleku zehatz bat dutenek. Eta horretara ailegatzeko, egitura horretara, hain zuzen ere zaugarri zehatz batzuk, ez horiek, esan ditugunak, eduki behar dituzu, hain zuzen ere 185 zuzendaritza ia guztietan eta mundu mailan gizonak direlako, ez? Eta mendebaldean gizon zuriak, ertain klaseekoak, profesionalak edo zuzenean aberatsak. Baita, esan genazeke gizon heldu, zuri, mendebaldar, hetero eta dirudun hori, ez, ohituta gaude gobernatzen ikustera, botere edun izatera,
eta pentsaliteke bere errealitatea unibertsala dela, ez? Askotan gizon horrek pentsatu izan du bere errealitatea unibertsala dela, baino tarana. Iruitzen zaizu neutroa dela figura horrek daukan mundu ikuskera, bere gobernatzeko era neutroa dela, erabat? Ez, nik ere ados nago, ze perfia ez dauka gobernatzen duena, txuria, privilegio daukana, gizarte honetan, gure bereziki gure taldeentzako, argi dago, guk ez dugu gobernatzen, gure razalizatu, minoria, erreligio ezberdinako ez, gizarte honetan ohitura ez denez, kulturak, hizkuntzak ez gaude ez gobernatzen, ez daukagu, ez da ordezkari argirik ez, ustatuko litzaidake emakumezko ezatia, baina ez daukagu ez da gizonezkorik, ez? Daude txuriak, aberatsak eta klase batekok, ikuspuntu eta politikoki ideologiako batekok gobernatzen dute beak bezalako entzako. Ez? Guk atzeritar bezala, emakume atzeritarrak, pobrezia eta gai honek, daukagun talde bezala, geha bakarrik lan egiten duten departamentun sujetua, ez? Beak gizarte zerbitzuk, ez dakit migrazio taldekok, eta poliziako, pues, nolabait, beak lantzeko objektuak. Gizarte honetan makarrik hori ikusten dut, eta faltan botatzen dut noski gobernantzan. Ez dago gure gure nolabait ahotsa, gure biharra mahai ganean jartzen duen ordezkari hori, eta bakarrik atzerritar legia ikusita, gure taldeentzako egindako nolabait legia, gure eskubideak nola diskriminatzen du, nola zapaltzen du, argi eta garbi dago, ez dute gobernatzen, kontrakoa gainera egiten dute, rasismo instituzionala handago, poliziala ere bai, rasismo estrukturala handagola, ez? Diskriminazio ez bakarrik taldeengan, taldea, emakumeengan, emakume beltza, emakume latinoa, bakarrik zaudoka bere estereotipoa, eta hori ez bakarrik gizartean daukagu, eraikunde aldetik ere bai, eraikundetan lan egiten duen teknikaren aldetik ere bai, asko jasotzen dugu. Horrezan nahi du, aldaketa asko egon behar da gobernantza modelo honetan, ez bakarrik gobernatzeko txuri aberatsentzako, ez, gizarte osoentzako, gizartea osatzen du eta lort egiten du kapital hori, ez? Beak aberasten da gure lanengatik, baina guretzako ez du gobernatzen. Horregatik guk ez dugu egiten eta gainera egiten dana gure kalte asko egiten du eta gainera eskubide aldetik bizitza diun bat bizitzeko eskubideak askotan ez gehienetan galtzen dugu. Talde bezala eta minoria, razalizatu, erreligio ezberdineko taldeak. Adibide oso argiak eta oso gordinak jarri dituzu. Badaude beste batzuk akaso gehienontzako sutilagoak izan daitezkenak, implizituagoak, adibidez pandemia garaian kolektibo feminista batzuei, LGTBI kolektibo batzuei entzun izan diet, bai konfinamendu garaian, bai distantziamendu sozial gogorrena zegoen garaietan hartu diren neurri asko, familia heteronormatiboa buruan izan da hartu direla, ez? Bestera batera esan da, familia tradizional hori buruan izan da. Ez dakit ametsuko dibidez bat egiten dezun ide horrekin, irakurketa horrekin. Bai, nik uste tozongi azaldu dela hemen, azkenean sistema sustengatzen duten horiek gobernatzen dutela eta gainera gobernatzen dutela beraientzako, ez? Guke pandemia honetan, hausnarketa ezberdinak atera ditugu, eta horietako bat hori izan da, ez? Azkenean, familia nuklear hori, familia heterosexual eta nuklear hori jarri dela erdigunean, eta ere bai, eta horretan noso adierazgarri izan da, lehenengo, konfinamendua amaitu eta lehenengo neurri horiek edo zelan izan ziren, bai, gorputz desiragarriak lantzeko neurriak, eta bar, beraz, bada eredu bat, ez? Julek esaten zuen, gizonezkoak, txuriak, heteroseksualak gehienetan, ez guztiak, eta honetan ikuste dut, badagoela ere bai, azpimarratzeko kontu bat, eta gure kolektibotik egiten dugun irakurketa hori. Ez esaten dugu, gizon oso, askotan ezaten dugulako, ez? Hemen, gobernatzen duten horiek direlako zuriak, gizonezkoak, heteroseksualak eta bar, eta gaiak ere bai. Badaude gaiak direnak eta gobernatzen dutenak, eta horiek gobernatzen dute
beste batzuk izkutatzen dutelako. Beraz, nolabait ere bai gobernantza edo gobernu horretan edo erabakiak hartzerako momentu hoietan badira ertzeetan igual egon daitezkenak eta kakotxa asko jartze ditut, baina nolabait irentziak izan direnak eta irentziak izan dira sistema kapitalistagatik beste batzuk baztertu egin dituztelako, ez? Eta ari naiz, ba, adibidez, boierak edo transak edo deselogo pertsona razializatuak, etorkinak, eta bar, luze bat, azkenan, ba, bueno, ertzeetan dauden horiek, ertzeetan jarraitzen dute, eta beste batzuk, ba, hortxe hau, ez? Gazteak ezakit bere osotasunean ertzean ote gauden edo ez, baina esaten denan gazteok etorkizuna garela, ez dakite, sakonean ez ote den esan nahi, bueno, ba, bizitza duinagoak izateko eskubidea, edo erabakiguneetan gure toki hartzeko eskubidea, ba, bueno, etorkizunean etorriko zaigula, ez? Eta ez orain. Bai, nik uste da dela, gazteria sujeto moduan infantilizatzeko, gero eta gehiago erabiltzen den, esamolde bat, ez? Hau ez da zuen momentua iritsiko da, zuek zaudete fase batean, zeinetan pasatu behar zareten, ez? Dependiente egoera batetik, autonomiazko, ustezko autonomiazko egoera batera, orduan trantzizio fase horretan zaudeten bitartean, zuena ez da iritza, zuena ez da erabakia, eta zuei inposatzen zaigu zuen hori betetzea besterik ez zaizue gelditzen. Bota da hemen, ez? Gizon zuri dirudun eta patriarkal, eta heldua, batez ere heldua, ez? Gazteok ez daukagu hitzik, ez daukagu erabakimenik, baina kontrakoa ere sinistarazteko badago diseinatuta sistema bera, ez? Gure erabakien jabe eta erantzule bagarela sinistera bideratzen gaituzte. Orduan alde horretatik, bai, ez digute hotxik ematen, eta hotxa ematen diguten bakoitzean, edo gure buruz hitz egiten duten bakoitzean, normalean kriminalizatzeko edo beste batzuen akatsak eta gestioak eskutatzeko erabiltzen gaituzte. Orduan uste dut bai izan garela oso sujetu zaurgarria eta gizartearen begietan nahiko egoera txarrean geratu dena hilabete guzti hauetan zehar. Badago modurik, taranak dagoeneko erantzun du ezetz, baina badago modurik bueno, gizartearen aniztasuna ordezkatzen ez duen erabakigune batek, edo zein izan da ere parlamentu bat, batzorde bat, bueno, izan dezan perspektiba nahikoa denontzat gobernatzeko. Badago modurik edo ez zaizu iruditzen posible dela. Ez zaizu iruditzen posible dela. Ze esan deguna, egitura hauek, hau da, deskribatu dugun gobernantza mota hau ez da kasualitate bat. Da, dispositibo bat, eta horrek esan nahi du dispositibo bat, esan nahi du dala, gailu bat, ez, dauzkana, helburu zehatz batzuk, estrategia zehatz batzuk, eta horien helburu eta estrategien barne dago, batzuen kontra gobernatzea, zergatik, hau da, batzuen kontra esan deguna, ez, ertzetan, eta bar, osea, sujetu politiko zentral hori hortikan kanpo dauden guzti horiek, berriro ere, hoientzako alegia guk geure burua gobernatu ahal izateko, desegin behar ditugu dauden erakunde guztiak. Erakunde guztiak esan nahi, ez dut esan nahi dena batera, baizik eta egiturazko aldaketa bat behar dela. Horrek esan nahi du, zuk partxeoak egin ditzazkezu, petatxoak jarri, eta egin behar dira, alegia, kuotak, hitz egiten degunean kuetei buruz, hitz egiten degunean gutxienezko soldatari buruz. Egin behar dira, ze hori da urgentzia, ze hemen urgentzia zari gerasko, hau da jende asok ez dauka jateko, beraz hor beti jolastu behar beha, dauden egitura horiek, hobetzea, urgenteak diren gauza horietan, ze bizitza dagoko jokoan, baina argi izan da perspektiba dela egitura hauek zure kontra daudela eraikiak. Osea, zerbaiten kontra daude eraikiak. Eta hori garrantzitsua da ezaztea. Eta nahikoa da egitura horietan beste jende bat sartzea, edo egitura horiek beraiek aldatu behar dira. Nondik ikusten duzue hasi behar dela aldaketa? Alegia, pixkat zentratzearen, ardezagun lege biltzar bat. Nahikoa da, ez? Ba, bueno, gizartearen aniztasuna ordezka dezaken jende bat sartzeko mekanismoak jartzea, izan kuotak edo beste modu batez, edo iruditzen zaizue lege biltzarrak beraiek gaur egun, ez, planteatuta duden moduan ez direla, ez dutela albidetzen
ordezkaritza zabal hori. Nik uste ez kuartean dagoena dela boterearen kontrola, ez? Zeinek daukan boterea eta zertarako baliatzen duen botere hori. Gaur egun badago sistema oso bat, aparataje oso bat, boterea gutxi batzuengan kontzentratzen duela, eta gainontzeko sektore guztiak egiturazko prekariedade batera, eta gobernantza beldurrean, kontrolean, ez jakintasunean, ziurgabetasunean, oinarritzen den gobernantza bat imposatzen duena, ez? Orduan, joan behar gara etengabe botere ukotak bere ganatzen. Joan behar gara borrokatzen prekariedade horri aurre egiten, bizi baldintzak duintzeko, azkenean boterea badagoelako, ez? Baldintza material batzuetan, baldintza material horiek bere ganatze horrek, eragingo digu, bai gazteoi, bai herriari, botereko eta hori bere ganatzea, zertarako ez posizio batean egoteko sistemaren baitan, horretarako ez dugu boterik nahi, ez? Benetan beste gizarte eredu bat, beste bizi eredu bat, edo alternatibak badaudela erakusteko. Nik argi daukat, daukagun sistema, gaur egungo egoera da, sistema patriarkal eta kapitalizmoaren ez, ondorioa eta mekanismo bat sortuta dago. Uste dut hori aldatu behar da, hemen prioritate gaur egun daukate kapitala eta gisa ez dago lehenengo planean eta justizia soziala ez dago, uste, sistema aldatu behar da alde batetik, baina beste aldetik ere bai, prestogon behar ditugu ordezkariak, ez? Sistema hortan, sistema berri hortan, lan egiteko, ordezkatzeko, eta noski porzentaiak egon behar dira, minoria bakoitzako ordezkaria egon behar da, udaletik azita, foru, ez dakit Euskal Jaularitza, eta ez dakit gorago ere bai, ez? Hori ja, nolabait paperia, sistema aldatzekoan, ja, legian, normatiban, danan egon behar da, ja, sistema aldaketa hori, baina prioridadiak aldatuta. Kapitala lehenengo leruan jartzen badute ez du aldatuko, zuk esan duzu, ez kostatuko zaigu, denbora eramango du sistema hori, baina sistema aldatu behar da, ja, nolabait gizarte plurala garela eta plurala ordezkatuta izateko eta guztioin biharrak nolabait ez betetzeko eta gatazka guztik konpontzeko, baina sistema uste aldatu behar da. Eta hori, adibidez, sistema sovietiko ezagutzen dut, nire bizitzan, eta bakit, beste moduan pentsatzen ginen, eta pentsatzen zuten gure ez, amona itxonak, eta beste moduan funtzionatzen zuen gizartea. Ez, gobernantza ere, bai beste kapitala ez zegoen lehenengo lekutan. Lehenengo zan, hori, justizia soziala, kaletan ezin zuen inor ikusi jangabe, ez dakit, eskolara jungabe umek, plan, sistema ezberdina zan. Horregatik, sistema aldatu behar da. Kapitalismoan baldin bago, uste, kostatuko zaigu, minoria izan, txuriak, bai, txuriak eta gizonak eta aberatsak, beti bezala martxan egongo dira. Bai, azkenan ere bai, bueno, legebiltzarra aipatu duzu, baina bueno, badira berdintzaile instituzioa, ez batzutan parte hartze horiek ematen dira, baina hainbaten trampa bada, ez? Nik ez dut esaten ez dugunik parte hartu behar horrelako instituzioetan, baina batzutan deitzen dizute, egia da hortxe daudela mekanismoak zure parte hartzerako, eta badaudela, eta batzutan ustezko interesa dutela kolektiboetatik planteatzen diren gauzak entzuteko, baina egia da gero egingo dutela nahi dutena, eta egingo dutela beraien interesen mesedetara egongo diren gauza horiek, ez duk aipatzen zenuen guzti hori. Orduan, parte hartzea bai, baina ere bai kontutan hartu behar dugu parte hartze bakarra ezin dela horregon, eta gainera oso kritikoak izan behar garela parte hartze horiekin eta instituzioetatik eskintzen diguten guzti horrekin, ez? Azkenan ere bai, ba, bueno, hauek ere bai sistema honen parte dira. Eta gero, bueno, ba, ez dakit ez, baina aztertu argo benuk ere bai, instituzioak eta legebiltzarrak ere bai ordezkatzen du boskatzen duten jende hori, baina eske badira jende asko eta iaia erdia herriaren erdia dena ez dutenak boskatzen. Beraz ere bai, zilegitasun hori ere hortxe baditu muga asko. Eta hori ez. Bai, bai, eta hori da, akaso, nork gobernatzen du eta nork ez, galderaren beste, ez, txamponaren beste aldea, nork bozkatzen du eta nork ez. Eta badirudi eskubide zibil eta politikoak denoi aitortzen zaizkigula, baina ez da horrela. Zuk errealitate hau, gertuagotik ezagutzen duzu tarana, noiz aitortzen da bozka eskubidea? Atzerritik datorren pertsonari noiz aitortzen zaio bozka eskubidea, hiritartasun eskubidea? Ba, bakarrik hori, nazionalitatea lortzeko garaian, legalki ematen da, ez, eskubide hori.
Baina hemen batzuk badaude, hogei, hogei tamar urte nazionalitate gabe, bere herriko nazionalitatearekin, eta ez daukate eskubiderik, herritar bezala, ez, bere bota emateko, a ber, ze alkatia nahi dut, ez, aurten, ez, hori ez daukago eskubiderik, ez, atzerritar bezala hori daukagu aldatzeko hortan, ez, hemen bizi eta hemen aportatzen den pertsona bat, ekonomiara aportatzen du, alde guztitik, lan mundura aportatzen du, ez dakit denetik, ez, aportatzen dugu, baina hauteskundeak iristeko garaian, gugia, ateratzen, zerrendatik, ja, kanpoan geratzen gira, bakarrik hori, nik daukat, ni boskatzen dut, baina askok badaude, ez dute eskubide hori, ez, eta hori, pues, herritarren nolabait figura hori, bueno, askotan, ez bakarrik gai honetan, gai askotan guri ez da ematen. Gu atzerritar bezala, musulmanak bezala, beltzak bezala, ez dakit, kolektibo atzerritara, bakarrik gai batzuetarako gaude. Herritar bezala, nire ez diate galdetzen, ez dakit, Euskal Herriko gaur egungo politikari buruz, kulturari buruz, pelotari ez dakit zeinari buruz, ez diate, pentsatzen dute, ez dakit, ez gehala herritarra, ala ez gaituzte, ikusten horrela, ez? Eta hori da pixkat, handik jun behar da, ez? Zein da herritara eta zein ez da, eta zein boskatu dezake, zein aukeratu dezake bere alkatea eta zeinek, ez? Enpla, hori aldatu behar da, bereziki gure, ez? Taldengan, gai hori dago nahiko zintzilika, eskubide politikoak askok ez daukate. Ez daukate, eta hemen, ezagutzen dut batzuk hori, hogei, hogei tamar, hogei tamabost urte, damazkite, baina eskubide hori ez daukago, eta herritarroko figura hori gure gara ez da, ez, kontuan hartzen, ematen, eta... Sentsazioa daukat ez gerala konstiente zenbat jende geratzen den kanpoan. Benetan, kasu askotan atzerritik etorritako pertsonak dira, baino adibidez 2019an bermatu zitzaien Ego Euskal Herrian adimen urritasuna duten pertsonei bozkatzeko eskubidea. Ordura arte posible zen, ba, epai judizial baten bidez, pertsona bati eskubide hori ukatzea. Eta duela bi urte desagertu da hori. Eta sentsazioa daukat askok orduan, ez? Notizia horrekin jakin genula ordura arte panorama zein zen. Hala ere nik, hemen esan nahiko nuke, osea, esaten genula lehen legebiltzarrarekin erlazionatuta eta eskubideena. Niretzako eskubideak oso gaiu, oso asmakizun potentea dira, hau da, ez? Liberalismotik datorrena, potentea dira, baina egin behar deguna da materializatu. Osea, guri etzaigu interesatzen eskubide politikoa ukitzea edo etxe bizitza ukitzeko eskubidea edo herritartasun eskubidea. Guna eguna da gaitasuna alegia, guna dugu etxe bizitza eta erabaki. Porque bozkarena berriro, bozkatzen dugu, eta... Momentu honetan, neoliberalismoaren aparatajean, gobernantza neoliberalean, berdin du. Oso margen txikia dago instituzioetatik ezer egiteko, inkluso nahi badezu ere. Ez? Inkluso ezkerrekoak diren alderdiek saiatzen, ez dago margenik. Orduan horregatik jaten dut, gaitasunen inguruan hitz egin behar dugu, gaitasun politikoen inguruan, guk ez dugu bozkatu nahi, gu nahi dugu gobernatu geure burua. Eta orduan behar dituguna dira gaitasunak. Oso ondo dago eskubideen gaiua sozializatzeko, zirkulatzen dagoen kontzeptu bada, oso erabilgarria, eskubide unibertsalak, baina nahi ditugu ja gaitasunak, porque ez du ezertarako balio eskubidea aukitzea eta gaitasunik ez aukitzea. Eta hori da gertatzen dena. Eta precisamente gaitasun urrienak dituztenak, ez dira, eta ez kasualitatez, direnak. Ez, berako sondo azaldu duena. Eta ez da kasualitatea. Horregatik uste dut berriro, daukagun hizkuntza, daukagun kontzeptu horiek, etxaiarena dira. Eta orduan, askotan zure egiten dituzu, baina buelta bat eman behar zaio, ze berriro, eskubideak eta bozka ez dute balio, ez dugu nahi ordezkaritza sistema bat deetxo bakarrik. Nahi dugu, ez bakarri demokrazia zuzena, nahi dugu gobernatu, nahi dut nik erabakin ere auzoan, nola funtzionatuko den eskolak. Eta gainera gaitasuna eduki hori egiteko. Hori da, niretzako zentruan jarri behar dana, hizkuntza guzti horretaz haratago hiritartasuna eskubideak horrei ja ez du balio. Hiek ja krak egin du 20. mendean, eman duena, eta ez du gehiago emango. Niri batzutan iruditzen zait ere, ados, jakina nahi dugula gure burua gobernatu, eta erabaki gure erabakien jabe izan nahi dugula, baina askotan gelditzen gara horretan, ez, muga horretan. Askotan erantzunak ematerako orduan, edo kontra egiterako orduan,
herriak edo ezkerreko jendeak edo gazteok edo askotan daukagun erantzuna da hori, ez? Hemen eta orain nahi dugu erabaki eta askotan ez dugu egiten bigarren buelta hori dela erabakitzeko gaitasuna izango bagenu, zer erabakiko genuke, ez? Zelan gestionatuko genuke eskola hori edo zelan bestea. Orduan abia puntu bezala jakina da minimo bat herritarrok eta beraz gazteok ere bereganatu behar duguna. Eskubideena eta erabakitzearena. Baina uste dut hasi bargarela ja ere eztabaidatzen eskubide hori aitortzen dugunean eta osaekin borrokatzen eta irabazten dugunean zer egingo dugun erabakimen horrekin, ez? Ez dugula itxaron behar eskubidea izatera, edo barkatu, erabakimena izatera, azteko ja, ze herri edo ze eraiki nahi dugun hausnartzen. Ordan batzutan, bigarren buelta hori falta zaigula askotan. Eskubideak berez baditugu, erabakitzeko eskubidea ere badaukagu, baino gaitasuna, oraingoz ez. Eta Naziometroaren azken inkestak adibidez berretsi du, badago seguraski denok pentsatzen genuena, imaginatzen genuena, herritarrok erabakitzeko nahi handia daukagula. Eta zuk aipatzen zenuen, ez, auzoko gauzez erabakitzea. 1978ak erabaki nahi du bere herriko, bere auzoko eguneroko kontuez. Eta gai potoloago ez, ekologiaz, ekonomiaz, gizarteaz, hortaz ere aurrekontuez, zerga politikez, 1973ak erabaki nahi du. Eta etorkizun politikoaz hitz egitera pasako bagina, ba hor ere, 10-7 gara gure etorkizuna erabaki nahi degonak, ez? Orduan, errealitate hori badirudi oso kontundentea dela, ez? Erabaki nahi dugu. Eta batzutan, parte hartze politikoaren kontuarekin ez dakit ezote diguten trampa egiten, ba hori, hauteskundeetan parte hartze baxua dago, ergo, herritarrok ez daukagu interesik politikan parte hartzeko. Ez? Zakit ez dute garen eskema horretan erortzen, gehiagitan. Bueno, baina eski parte hartzea ere bai ez da mugatu hauteskundeetara, ez dut, hauteskundeetan boskatzen dutenak, baina parte hartzea asko zere gehiago da, ez? Azkenan egunerokotasunean, 11 modu ditugu parte hartzeko eta eragiteko, eta nik uste dut hori dela garrantzitsua, ez? Instituzioetatik aparte, badugu kaletan eta badugu hainbat tokitan lan asko egiteko, ez? Ari zinetela erabakitzeko kontuaren inguruan, neri burura etorri zait eta justo orain bidean ere bai ezaten jo, ba, orain gure kasuan pilpilean egon da translegearen kontu hori eta horretan ibili den genero autodeterminazioaren inguruko zalaparta guzti hori. Eta nik ez duk esango pertsona trans pertsona hauek ez dutenik erabaki dute, badakite oso ongi zer diren, ez? Kontua da, ez ukatuta dutela, zer nahi duten hori erregistro baten sartzea eta badakit lege bat ez dela guztia, ez? Baino nolabait hor bihurtu da, ez? Bueno, ba mahai gainean jarri da oso gauza potente bat, ez? Azkenan ere bai batzutan aipatzen dugulako, bueno, erabakitzea beti ere bai herriaren etorkizuna erabaki nahi dugu eta beste gauza askotan, baino oso gauza gertukoa, ez? Nire gorputzaren inguruan nahi dute erabaki, ez? Eta hori da egun hauetan gure kasuan eta gure mugimenduaren baitan dagoen kezka, ez? Eta horrek zer sortu duen, claro. Eta gai honetan ere eztabaida honetan aurretik aipatzen zenun batzutan gizarte eragileak ere eta herri mugimenduak ere instrumentalizatzen direla eta iruditzen zait okerrez banago gai honetan ere egon dela hortik, ez? Alderdi politikoek ere pixkat jokatu dutela. Nolabait instrumentalizatu egin dute, joku zikin egin dute ere bai, porque bueno, ba hor ere bai zabaldu egin direlako hainbat faltsukeri eta min handia egin dutenak, ez? Eta nik uste dut hor eta grabatu egin zaizkigu buruan ere bai Carmen Calvoren adierazpen horiek esaten zutenak 40 genero autodeterminazioa 47 milioi espainolen nortasuna ezbaian jartzen zuela. Eta hau gainera Kataluniarekin esan zuten eta inbestetan esan dute. Beraz, hortxe dago hauek zabaldu duten mezu hori. Iruditzen zait borroka hau igual oso potente izan dela, eta igual ez dugula izan, izaten ari dela, porque hortxe haukagu ez da berria
eta aurrera eta eta bueno, ba egunerokotasuna dela, ez? Baina ziogu igual behartzaion arreta eskaini, ez? Oso potente izaten ari da transmugimenduak gobernu baten aurrean hartzen ari duen jarrera hori, ez? Eta, bueno, aipatzen nuen, Carmen Calvorena, eta batzutan horrelako adierazpenak entzuten ditugunean buruan ditugu, baina eske bada kontu bat, eta errealitate bada, eske genero autodeterminazioa legala da, nun eta erkidegoan, Nafarroan, eta beste inbeste herrialdetan, beraz, badago errealitate bat hori autodeterminazio hori onartzen duena, ez? Eta, bueno, ba, nik uste dut badugula hor zer begiratu, ez? Baita, kasu honek ere nahiko modu agerikoan erakusten du, ba, bueno, gehiengoak erabakitzearen mugak eta trabak, ez? Noraino erabaki behar du gehiengo batek edo 57.000, osea 57 milioi espainiarrek pertsona batek. Norberaren generoa, ez? Eta lehen aipatzen zenuen, ba, gainera hor agertu direnak gehien bat izan dira cis pertsonak, oza, transexualak ez diren o transak ez diren pertsona batzuk lege hori ezbaian jartzen edo inkluso lege horri muga batzuk jartzen, ez? Utzen dezagun transmugimenduak parte hartze prozesu bat egonda, transmugimenduak oso argi dauka. Utzen dezagun horiek erabakitzea zer nahi duten, nola bitzen nahi duten guztia, zer diren, zer ez diren eta, ez? Baino beti ere lehen aipatzen genuena, ez? Bueno, bai, hau trampa bada, erabakitzea bai, porque hor egonda parte hartze prozesu bat nun eta berdintasun ministerioaren baitan, baino gero erabakiak ez direnean hauen gustokoak, bueno, bai, sartzen gara eta hau mugatu egiten dugu eta bueno, bai, hasta ez. Eta salsa guzti hau gainera inolako lotxari gabe eta oso mezu arriskutsuak botatzen, ez? Ni parte hartzeko, bueno, proiektu batzuetan parto hartu, no, bueno, esperientziatik itzein godet, horrelako lekutan beti minorian zaude, beti zure iritsiak geratzen dira zerrendan azkenak eta kontuan askotan ez die hartzen, udalak eta foru aldundik eta ez dakit, ez? Eta gero ere bai, gure kolektibuk, atzerritar, emakume, musulman denetik, ez? Esan nahi dut, beti gutxi ikusi dut, eta inorez dut ikusi, ez? Erabaki hartzeko lekutan, erabaki hartzeko, parte hartzeko, erabaki hartzeko, guainik urrutik daukagu, ez dago jende ez. Bakarrik esaten dute, pues, eraikundetik, ala, antolatzaileak esaten du, ez dia itortzen, baina zergatik ez dia itortzen, hori da, ez? Konpondu behar duguna, eta pentsat analizatu ikusi, zergatik, herritarrak dira, eta ez, askok daude, administratibokiko gaiak, dokumentazioko gaiak lehenengoak, han daude hortan ez, ibiltzen dira, lanako gaia oso importante, gai ekonomikoa asko ez, gure taldentzako importanteak izaten dira, eta horregatik horrelako lekutara ez gea iristen, gure iritsiak emateko, gure beharrak mai ganean jartzeko ez, ordezkariak noski eukitzen ditugu, kolektibo bezala, ez dakit beltza bat etorriko da, latinoa, ez dakit musulmana, etortzen diak, baina oso gutxi egoten gehalako txuriaren aurren, beti egon naiz, hogeita bost pertsona txuri eta ni bakarra, eta geratzen zen, bakardade hori asko bizi nun, baina gero egon naiz ere bai analizatzen zegatik ez gaude, ez? Eta gero taldeka ikusten duzu, pues, gaude beste gaietan. Guk nola bai okupatuta usten digute, gure pues, egunetasuna hortan, ez iristeko horrelako lekutara, ez? Eta beti, gehion daudenak, eroso daudenak, erabazten dute, erabakitzen dute nahi duten proiektuak egiteko, ez bakarrik etarren, ez, beharrak, ez ki, kontuan hartu behar da, ez gea puntu berdinetik partitzen, ez, herritarrok bezala. Horregatik, han konponbideak eman behar da, herritar guztiak, baina plural, anistasun guztia nahi dut zartu, ez, bakarrik atzerritar taldea, ez, guztiak, han egoteko eta gure proposamenak jartzeko ere bai, parte hartzeko proiektu hortan, ekimenetan, ez dakit, udalen, ala foru aldundin, han egoteko eta talde potentia, ez bakarrik jun, ez talde bakoitzako, pues, ordezkari batzuk gure ideiak, proiektuak aurrea ere bateko, nola bai, indarre eukitzeko bestela, bakardade hortan, kanpora, eta nie, talde batzutik kanpoan geratu naiz.
Ni proposatu eta bai, paperean geratzen da. Papera ez da balio. Ni nahi dut nire bizitzan realitatean praktikoa izateko zerbait eskatzen dizut, ezagutzen dudalako realitate, ez? Ni nire taldekoa, zuzure taldekoa, baina hori ez da kontuan hartzen. Ezke ez daude asko. Ez, asko ez dira iristen. Asko kalean daude. Hori da, ala, ez? Horregatik dira 1982 zuzendaritza batzordetan gizon zuri, aberatsak, zergatik, eta politikan, eta dedo, bai. Zergatik, nor dago eroso hor? Nor dago eroso? Ja ez da bakarrik jatekorik ez dutenak, ja ez da bakarrik aurrak zaindu behar dituztenak, ja ez da bakarrik elektrizitatean zentratu behar direnak elektrizitatea ordaintzeko, ez? Ez ke inkluso, baliabide gehiago dauzkatenak, ez? Imaginatu, guazen jartzea maila bat gehiago, ez? Eta imaginatu, haukazula jateko, etxea ordaintzeko, eta zakize. Baina hala ere, sartzen bali mazea politikan, edo administrazio prozesuetan, edo berdintzait, etzea egongo eroso. Eta horregatik aguantatzen dute, aguantatzen duten perfilak, egitura guzti hoe daudelako eginak perfil batzuentzako. Bai. Eta orduan, eta hori gertatzen da politika instituzionalean ere emakumeekin, razializatuak ja nola ez dauden zigiera, ez? Hor iritsi direna dira emakumeak en todo caso, ez? Osea, hor desberdintasuna da emakumeak. Ez dute aguantatzen. Ez dute aguantatzen. Eta kasu honetan, ba, ordaindu dezakete eta beharrak asetua dauzkate, ez? Oinarrizko beharrak. Ez ez du aguantatzen. Eta orduan imaginatu, ja, gainera. Osea, imaginatu gainera arrazializatua zehala. Dibertsitate funtzionalen bat daukazula. Eske gehitu, orduan da imposible, berriro ere erosotasun falta muturreko batengatik. Bai, eta batzutan, burura datorkit adibidez mugimendu feministan greba feministaren aurretik eta bazegon kezka, ba adibidez bueno, zaintzaile bezala ibiltzen diren hoiek, ba asanbladetara ez zirelako etortzen, ez? Eta hau adibide hau jartzen dut ikusteko arazo hau ez dutela administrazioek bakarrik, ez? Beste espazio batzuetan ere badaukagu. Eta akaso ez dugu pentsatzen agian ostegun batean arratsaldeko 7etan batzuk egon gaitezkela, baina beste asko ez, ez? Eta batzutan hori bezain sinplea ere izan daiteke, ze ordutan, non, ez? Espazio horiek deserosoak izateaz gain ere batzutan jende batentzat ez direla egokiak diren denboretan eta tokietan egiten. Erabili behar den hizkuntza, eski ez zerrezta printzipioz, osea, perfil horretan ez aldean zaten, beste guztia da arrotza. Arrotza da, ez dakarrik ordutegiak, ezik eta berriro ere, inkluso mugimendu sozialetan, oza, mugimendu sozialetan ere, fragmentazio pila badago, eta parte batean da horregatik, demokrazia parte hartzaileaz hitz egiten denean, ze gertatzen da, eta ia ikerketa guztie demostratu dute, 20 urte eta gero, honekin. Birsortzen direla, klibetx edo ezberdintasun guztiak, eske oso ondo kontatu du, desberdintasun guztiak, ez dakazu denboratzea iristen, zaude bakarrik, ez zaude 50-ekin, imposiblea da, ez? Eta horregatik demokrazia parte hartzaileara buelta bat eman beharko zaio, ez? Ze berriro ere da, gaiu bat sartu nahi dana enkajatu demokrazia liberal ordezkatzaile hauetan. Ez nun bozkatzen dezun, ez dezun gobernatzen. Zer, askotan, uste dugu, guk bozkatu egiten dugu, ez dugu gobernatzen, eh? Ordezkariek gobernatzen dute. Guk ez dugu gobernatzen, eta sistema hau egintzanean, ja, estatu batuetan, apropos egintzan berriro, eske gustatzen zaitago esatea ze apropos dago herriak ez gobernatzeko apropos egintzan sistema ordezkatzaile hau. Ados, goazen, errealitate gordinaren analisitik eraldaketa posible batera, ez? Proposamenetara. Zuko ni buruz asko ikertu duzu Jule, Z3na ze mekanismo beharko genituzke benetan erabakitzeko nahi hori, behar hori asetzeko eta gobernantza, beste era batez lehen aipatzen zenidan hitza ere etzaizula gustatzen, baina bueno, nola baita esateko herritarrok erabakitzeko. Gukor, neurri desberdina proposatu ditugu zelen esan dugu, eremu bakoitzean, eremu horretan bizi dena edo borroka egiten duenak proposatu behar ditu. Neurriak, osea, gu ezin gaitezke etorri ona esatera, ez begira, guk proposatzen dizuegu plan bat dela ostia, ez. Orduan, gu egin deguna da, eremu zenbait neurri, eta gero, orokortasun horretan, ba, adibide batzuk izan dira, adibidez, emakumeen betoa, arrazializatuen betoa, esan dezunean legebiltzarrarena, legebiltzar ez misto bat, paraleloa, batzorde paraleloak, ez, nun dauden hori segun ze gaidan, gaztea bakarrik, segun ze gaidan, eta hori gobernabilitate baten barruan
beto eskubidea zabaltzea. Orain gizonak daukaten betoa, zuri daukaten betoa, hau da, euskagun beto guzti horiek, hori da demokratizatu behar dena, betoa. eta hor, bueno, zaintza erdigunean jartzeko ere beste mekanismo batzuk, ez? Desmerkantilizazioa, alegia kapitala ateratzeko eta bizitza erdigunean jartzea oso gauza konkretua dena eta materiala, materiala, ez kulturala, materiala, ez? Ba hori nola egin, ba adibidez neurri batzu jartzen ditugu, ez? Ezin duzu lau ordu lan ordainduan eman eta gutxiago zaintzan, ez? Beti lan ordu berberak ordaindu gabean eta ordaindua den lanean, ez? Alegia normalean zaintza dana edo etxeko lanak eta bar. Orduan hor zea desberdinak eta batez ere egiturei begira, ba bai ja egitura egiturazko konsozianismoa deitzen deguna aukurduek ere egiten dute eta beste herrialde batzuk eta da hori da zuzendaritza guztietan erabakitzen den gune guztietan egon behar dute baldin badago lehendakari bat gizona emakumea ere. Baldin badago, orduan, erabakigune guztietan egon behar dute esango genuke hori da, ordezkatutak perfil desberdinak berriro ere gobernabilitate baten barruan, ez? Hori horrela estatugintza feminista, antikapitalista, antikolonial bateruntz lau zertzela da ematearren. Gaur egungo perspektibatik oso urrun dirudi, ez? Ez, bihar egin daitezkeen gauza dira. Bez, baina ez dago borondatea, eta lehen esan dugu, gizartearen parte bat, eta oso ondo, erakusten du berak esan duen atrean legearekin, gizartearen parte handi batek ez du nahi ez erraldatu. Parte bat handi batek ez du nahi ez erraldatu. Eta orduan, lehen esan dezunean legebiltzarkidearena, edo berak esan duenean, bai, nik nahi dut bilera bat erajun, baina 50ekin, neriak diren 50, ez dute onartuko, ez dute onartuko, baina onartzen badezu hori egin daiteke bihartik aurrera eta esan hemendik aurrera egongo da parlamentu legebiltzar incluso auzoetan ez dakarri legebiltzar nazionala eta estatala, osea legebiltzarrak auzoetatik eskualdeetan zuk hori legalki egin dezakezu. Egin dezakezu. Lehen esan deguna, lege pila batzuk ezeztatu ditzazkezu. Ez dakarrik atzerritar legea, lege pila ezeztat egun batetik bestera. Ez dute nahi, ez dute nahi. Eta horregatik daukagu hemen borroka politikoa. Bai. Nik esango nuke gizartearen zati handia ez, zati txikia, baina poteri daukatela, kapitala daukatelako ez dute usten. Beak daukate legiak ere eginda bere neurirako. Plan, zinturoia dago, ja, behain trajea, ez? Horregatik ez, ezin dugu asko mohitu, bai? Baina hori importantia da, kolektiboki ordezkatu egon behar, ja? Ez gaur egun gertatzen den bezala, kanpotar bezala, hainbeste mundu sozialetan ere bai, eraikunde sozial ez instituzional, daude talde batzuk, en plan, txuriak ordezkatzen dute borroka antirrazista. Eta ez dago ordezkaririk, eta zaudenean, eta razializatu bezala zure ideiak jartzeko garaian, ez da gustatzen. Beek, nola izaten da hemen, makailua beek, mozten dute. Nire borroka, zuk egiten duzu, ezke, hori ez da, ez? Eta hori aldatu behar da. Nik definitu behar dut, nik esaten dut, nire taldea jun behar da, ez? Bere taldeko borrokan, behaik lehenengo jun behar da, eta gaztien ere bai, enplan, talde bakoitza, maigarian jarri behar du, ez? Oso importantia da, urrengo, futuro, etorkizuna behira da, ez? Botatzen bago, horrelako sistema etorri behar da, kolektibo bakoitza, baina mobilizatu behar dugu gure taldeak. Hori da lan uste, niri behintzat kustatzen zaidana, mobilizatu, eta izan eskubideak daukago. Baina, zuk mobilizatzen duzu, iristen gea eraikundera, atiak itxita, ala. Ez eukazun hogei, bota eukazu bain bost zurekin. Beste ama bostia jundira. Jo, zaiatu gea eta ez dute usten. Eta legeak aldatu behar dea, atiak irikiego egon behar da. Eraikundiak utzi behar dute ni hogei batekin, taldeekin sartzea. Hori kostatzen zaigun. Behaik nahi dute, behain, gu nahi dugu, hemen ez dut horrela egiten, hori entzun dudan, esaldi oso, baina horrela zer da horrela, zer osagai dauka horrela ezatea hori itzoie, ez? Horrela nire naiz horrela honen barrun, baina zuk ez duzuna ikusi. Nire biharrak ere daude horrela honen barrun, baina zuk ez duzuna, zuk, bakarrik gizarte zerbitzura jun, emakume bezala juten naiz, gizarte zerbitzura bidaltzen daute, ez? Berdintasuna egon behar da nirekin, nire, ez dakit, ez? Gatazka, garrazoek, ez? Gizarte zerbitzuak da zure gaia. Ez, horregatik, eraikundiek aldatu behar dira, onartzen, taldeka jungo geha bere gana,
Eta eskatuko dugu, bihar duguna, nahi duguna, ezke, ni gauz bat eskatu dezaket, baina gurpian dagoena beste gauz eskatuko dio. Eta hori, pluralidade hori, anistasuna hori, ja, paperian, paperian baino gehiago ere bai, kalean, realitatean, praktikan ikusi nahi dut. Nila protokolak ikusteko onaino nago, protokolean gaude, baina juteko garaian, gai larri batekin, atia jotzeko garaian, bateko nea, pelota honea, foro aldundia, bukatu dut, behin gurrutzu gorriaren laguntzaekin konpondu dut zerbait. Zerbait, gero emakume talde batekin konpondu dugu gaia. Guk, herritar bezala, konpondu dugu gaia. Udalatik, foro aldunditik, gizarte zerbitzu, ez dakitzen bat eraikundi pasa. Nun, bai, ni praktikoki nahi dut, gauzak konpontzea. Ez? Eta gero ja, erabaketzeko lekutan, noski ordezkariak eukin nahi dut. Uste, nire handiko jendiak ja kostatuko zaigu politika, ala erabakia hartzeko lekutara iristeko, baina behintzat, gure seme alabak beste puntutik partitzen dira, ja, hizkuntza, hezkuntza, dana daukaten bertakoa, eta behaik ja, nire behintzat ikusi nahi dut, bai, ja gehiago, ez? Famili, atzerritarren, migratu dien, seme alabak iritsi eta ezagutzen dute gure realitatea, etxeko gaiak, inguruko gaiak ezagutzen dute, eta ezagutzen duen pertsonan egon behar da. Nik oain arte ez ditut ikusi emigrazio teknikari atzerritarra, migratu dena. Bat, behin bakarrik bat ezagutzen dut Gipuzkoan, da migratu den familiaren alaba. Eta gainera laguna da, eta hori, jazta, ez dago. Nola ulertuko du txuri batek, imigratu ez dena, imigratu den pertsona bat. Eta gainera guztik bat bezala ikusten dute. Beltza, txuria, musulmana, nepaletik, dana, migratuak dira. Eta, jun, ematen diote karpeta bat, lan egin. Eta hori ezin da izan. Migratzaile teknikaria izan behar da, migratu den pertsona. Esperientze bizi dana behintzat. Gutxi ulertzeko. Hori da pixkat ez, ordezkatu, baina nola ordezkatu izan behar da. Behintzat, gure taldeko, ez? Eta erabakiatzeko lekutan egon behar geha, emakumezko, gizonezko, beltzak, txuriak, denetik egon behar da. Zapiduna, ez duna, gizartia dagoen bezala, goian ere egon behar da. Niko hain ez dut ikusten, bakarrik hauteskunde baino lehenago, argazki batzuk egiten dute, partida batzuk ez dut esango, Zahara emakume pare bat ateratzen dira, bera argazkin. Argazkirako bagaude, bai? Baina gero guretzako zerbait egiteko ez. Atzerritarlegia aldatzeko ez. Gero COVID honetan kalte, okerren atera dianak administrofekuki paperak ez daukaten emakumeak esan dira, ez daukate ez laguntzik, geratu dialanik gabe, dirurik gabe, janaririk gabe batzuk ere bai. Eta hori konpontzeko zer, gizarte zerbitzuak junaria, gero etorri, egunero ez daukate jateko ezer bidaltzen dute, oez? Hori da pixkat, ez? Ikusi behar da, gizartian, kalian dagoen egoera, eta hori aldatu. Eta guk aldatu behar dugu herritarrok, bultzatu, ordezkariak euki, bestela dagoen talde txiki hori ez du egingo, erosoa daudelako. Hor, oso luzti izan da. Bai ez, nik uste baditugula oraindik, badaudela baldintzak, eta ja gaurdan ikasteko, botere daukagun espazio horietan, bestelako eredu baten alde lanean jartzen, ez? Ez bakarrik ere instituzionala, politikoetan, batez ere maila lokalean, auzo eta herrietan dauden eragileetan, eta gazteetan, ez? Gazte asanbladetan, gaztetxeetan, ikasle asanbladetan, badago botere bat, eta badago, edo badaukagu erantzunkizuna batez ere gazteok, beste parte hartze eta beste eredu bat implementatzen aztekoa, ez? Askotan eskatzen ari da guk gauk errespetatzen ez dugun ere eredu bat, edo antolaketa eredu bat, eta uste dut hor ere itxaron beharrean badaukagula ja gure kontrolpeko eremu bat eta eremu horretan gutxienez hasi beharko garela eta benetan gizarteari demostratu behar diogula badagoela gauzak beste modu batean egiteko modu erreal bat, ez? Benetan erakutsi digutenetik oso urrun gelditzen dena. Bai, hala ere bat nator zurekin, baina espazioietan erabakitzearekin nahikoa da. Interesgarri iruditu zait lehen taranak atearen metafora hori erabiltzen zenun, eta badirudi ateak barrutik kanpora bakarrik irekitzen direla,
administrazioari interesatzen zaionean, eta bere terminoetan, eta kanpotik barrura ez direla irekitzen, ez? Zuk administrazioaren gana jotzen dezunean, bideratzen zaituztela batetik bestera, eta ez da golako modurik. Xanet, agian hor, ez dakit gu geu izan behar gera, bultzatu behar ditugunak parte hartze prozesuak edo parte hartze foroak edo agian guk geuk sustatu behar dugu hori, guk geuk hartu behar dugu iniziatiba eta ateak kanpotik barrura ireki, ez dakit, galdera hor. Ateak buskatu egin. Ateak buskatu. Ni jakin nahi dut, posible bada, ze proposamen egiten dituzue adibidez, Ernaietik edo Magorritik, ez lehen esan detena, ez nik proposamen bat leri, behartu nahu proposamen batzu jartzen amai gainean, zuek ze proposatzen dezue, badakit prozesu batean zabetela, baina pixkat, ez, hausnartuko zenuten ja da, azken urtean, azken bi urtetan, hiru urtetan, eta bueno, aurretik jau ondako prozesu hori eta gero, ze proposamen hola auzkazue berriro egiturazkoak? Bai, oza, nire ustez eskala ere aldatzen da, ez? Azkenan antolakunde nazional garen enean, kapak piga bat dira, eta goitik berako eta beti gorako feedbackak edo dira konstanteak, orduan hor beti gaude eragin kortasuna, eta eta demokraziaren arteko talkan, ez? Zelan bultzatu, alik eta antolakunde horizontal eta demokratizatuena egunerokoak eskatzen digun ritmoekin. Hor badaude lurraldetasun baldintza batzuk, genero baldintzak, adin eta esperientzia baldintzak, kuorumak, ordezkaritza aldetik beti dago. Zelan esaten da? Bai, parametro batzuk edo esto batzuk, orduan, baina esandakoa, eta oraindik bide luzea dago egiteko, eta batez ere demokratizazioan eta parte hartzean ere goitik berako eta beti gorako, azkenan auzoetako hitza heldu behar da goraino, ez, eta erabakiak gero hartu behar dira edo implementatu behar dira auzo eta herrietan, orduan, baina hor gure kontra dago denbora, gure kontra dago koiuntura, gure kontra dago gure baldintza material eta subjektiboak eta hori pixka bat. Eta nik uste horretan gainera zentratzen dela azken urteetako jardun edo jardun politikoaren ardatza bera, ez? Bizi baldintzak hobetu, benetan alternatiben eraikuntzan eta beste eredu baten implementazioan aurrera urratsak eman ahal izateko. Bueno, guk ez daukagu egitura hola, ozak gure kasuan, eta gainera zio guelta handik eman guk oso talde txikia gara, eta gure artean. Ez, baino lehen ipatzen zenuen, ez, legebiltzar txiki hoiena, eta justo egun hauetan bueltak ibili gara guk ez genekielako, baina zelan sortu den estatu mailan eta berdintasune ministeriak sortu du estatuko LGTBI kontseilu nazionala, ez. Eta bueno, gure sorpresarako, ez, ikusitakoan zeintzuk osatzen duten kontseilu hori, ikusi dugu, sartu dituztela batez ere estatu mailako federazio baten parte diren elkarteak, horrek zer esan nahi du, eta irizpidea zen estatu mailako egitura bat izan behar zuela, horrek esan nahi du Kataluniara Euskal Herria kanpo geratu dela. Horrek esan nahi du, hauek diru laguntza guztiak, bitarteko guztiak, baliabide guztiak jasoko dituztela. Gero, familia elkarteak eta azkenik polizia. Hori da LGTBI esparru hori osatzen durena eta oso esanguratsua da azkenan ere bai lehen aipatzen nuela. Ez daukagu erabakitzeko espaziorik edo erabakitzeko eskubide hori, baina batzuk erabakitzen dute. Eta nortzuk erabakitzen dute. Nik uste dut hor argazkia oso argia dela. Erabakitzen dute polizia, erabakitzen dute familia nuklearrak, eta erabakitzen dute estatuko egitura hori duten elkarteiek gehien bat, gaina alderdi politiko konkretu bati loturiko elkarteak, ez? Orduan, bueno, azkenen erreproduzitu egiten, eta hori da legebiltzar antzeko bat, gainera hauek esate dute direla LGTBI kolektiboaren ahots, zelan esaten dute, gehiengoa zalantzan jarri beharko genuke, gaztartuko bagenu elkartu hietako
zenbat kide diren, zelan egiten duten. Eta egiten duten lana, Madrien egitura erabat zentralizatua dela. Baina horiek badute, gero, esate dudana, baliabide pila bat, batez ere merkantilizazioa bultzatzeko, batez ere beste kolektibo batzuk ezabatzeko, eta bar. Eta kuriosoa da, ez? Porque gainerren eztabaida horretan gaude gorroto delituak, eta hori guztiak guko zongidak, zailakigu zer diren gorroto delituak. Nortzuk sufritzen diotugun eta nortzuk egiten dituzten. Eta horiek gaur elkartu horren parte bat dira, ez? Hoietako batzu gorroto deltu horiek egiten dituztenak elkarte horren edo eremu edo legebiltzar txiki horren parte dira, ez? Eta bueno, ba hori ere bai badagoela. Dilema oso potente bat planteatu duzu, ez? Administrazioarekin elkarlanean aritu nahi dezunean nola egin zaitzaten irentsi, ez? Zaitzaten instrumentalizatu. Lehen atea kanpotik barrura irekizea hitz egiten nuenean ere pixkat hori naukan buruan, ez? Barrutik irekitzen dizutenean adi, interesak zeintzuk diren. Kanpotik barrura badirudi... Guk instituzioarekin egiten dugu lan, baina kontuz, hori, osea, atera duzun hau, plantatzen duzun hori, gai bada, azkenan egunerokotasunean borroka ikaragarria da, azkenan instituzioak bere egin nahi zaitu, azkenan gu ere bai, kolektibo oso erakargarria gara, ez? Argazkietan ongi geratzen da, gure bandera ere bai oso polita da, baina gero, benetan hori zer da, ez? Borroka ikaragarria da, oso neketsua, eta batzutan ere bai gure buruari planteatzen diogu, honek merezi du guztia, bueno, nik uste dut hor ere bai zirrikitu batzuk irekitzen ditugula. Eta batzutan ere bai hori ere bai garrantzitsua da, baino iparra galdu gabe. Hemen oso garrantzitsua da nik uste dut beste mugimendu batzuekin lanean egotea, beti ere bai beste lagun batzuekin elkarlanean aritzea, porque nik uste dut azkenan ere bai bueno, ba, saia dela oreka hori mantentzea eta zuk zureari eta zure posizio politikoi eustea, pozoia duen karameloa ere bada. Bai, gainera, komeni esatea, ez, zu Gasteizen LGTB behatokian edo ikusgune izena du, ez da? Hor ibiltzen zarela eta barrutik zure azalean ezagutzen dezula esperientzia hori, ez? Administrazioarekin bai. Lehen aipatzen duen oso zaila da horrelako eremu bat gainera inolako, bueno, ba, zainan ere ez gure behatokia gure proiektu bat da, eta azkenan ere baieten gade defendatzen ari zara hori gure proiektu bat dela, eta gure proiektua den einean, bueno, lankidetza bat egon daitekela, baina lankidetza bat da, proiektua eta hau diseinatu duguna, eta bakigun ondi jaiotzen den, zertarako den, eta zelan egin nahi dugu lan, horregatik esaten nuen, ostia, hori mantentzea oso zaila da, guk nik uste dut orain arte lortu dugula, baina, bueno, ba, bueno, intzidentziaren kontua dago, ez? Azkenean, ze ere mutan intziditu nahi dezun. Lehenik eta bain intziditu nahi ote dezun. Eta bestetik, ze ere mutan intziditu nahi dezun. Eta badaude ere mugatzutan intziditzeko egituretan sartu behartzeala. Eta hori, ametxagaizto bat izan daiteke, baina sartu behartzea, zenbait maiatan intziditzeko, bestela intzidituko duzu berriro ere oso garrantzitsua diren eremu askotan, ez bakarrik etxean, edo auzoan inkluso, baina gongo dira gero mai batzuk ez zehala iritsiko, ez mugimendu bezala, dotalde moduan, ez baldin mazera sartzen elkarlanean, edo borrokan, edo eskuak zikintzen ez badituzu. Eskuak zikintzearena da behar beharrezkoa den zerbait, gehiago edo gutxiago zikindiko dituzu, segun zure etika politikoa eta segun ze intzidentzia maila eduki nahi dezun, ez? Hori azkenean horregatik uste ditugu mendira doazen horietatik, instituzio eta politikari sartzen diren horietan haino, ez? Edo sindikagintzan, edo egitura ja, ez? Estataletan, ze egitura estatala dira. Orduan hori da baloratu behar dena. Eta nik uste dut garrantzitsua dela oro armugimendu haundiekiko eskuazikintzea, baina leku guztietan egotea, alegia,
oso muturrekoa izan ahal izatea, eta baita ere kapazitatea edukitzea instituzioekin jokatzeko. Ez? Eta hori da zaila, baina hori da mantendu behar dena. Energia joten zaizu da hartan. Claro, bat bat, claro. Horakotzen de zerbait, eta gogua mantentzen duzu, nola bai, borroka jarraitzen duzu, ja beste moduan, baina hori, fuertza guztia joten zaizu. Eske ez da bakarrik zu borroka, zu daukazu eguneko etxeko bizitza ere bai, familia daukazu, ikasketak egiten duzu, agian lana, blan, daukazu, ez, sako, deneo. Eta han ere borrokan jarraitzeko da, como, boa, bai, baina... Claro, zen lana eta familia daude eginak izateko garrantzitsuena, eta beraz, beste guztia, bigarren maila batean geratzeko. Ja lo siento, baina hau horrela da, lana eta familia dira... balioetan, inkluso daukagun egitura emozionalean, lehenesten dena. Eta hori lehenesten baldin bada, orduan ez dira lehenesten beste gauza batzuk. Eta hor gaude, horrati jana, eske ez dira bakarrik bankuak hartu behar, eta lurra sozializatu behar, eta ez, eske aldatu behar da egitura emozionala, jendearen egitura emozionala. Ze berriro ere, eta lehengo gairan ijoa, arrazismoa dago egituretan, gizartean dagolako. Bai. Misoginia dago egituretan gizartean dagolako, eta abar, orduan, ez da horren erresa, ez da nik hartzen dut bankua edo nik hartzen dut, ez, el Palacio de Invierno, eta ez, eske aldatu behar da la hostia, claro, gauza asko, eta hori da komplikatua dena, nekagarria dena, eta horregatik nik beti zaten dut egituraren bat eduki behar dezu, bestela, jan egiten zaitu estatuak, hori ardi nago. Eta gero igual falta da ere, elementuko esinatzaileren bat, ez, azkenean, borroka gazte eta herri mugimenduan dago oso sektorializatuta edo nolabait deitzarren, ez? LGTBIQ+ mugimendukoak egingo du sektore horretan borroka, mugimendu feministak egingo du sektore batean borroka, mugimendu antirrazistan egingo du sektore horretan borroka, baina gero gelditzen da oso, claro, zure lehentasunezko borroka erabakitzen duzu zein den eta horretan implikatzen zara. Baina zein da gero hien guztien arteko koordinazioa, ze elementuko esinatzaile, zerk batzen gaitu orain indarrean dauden eta ez, gobernatzen gaituzten horiei aurre egitera. Eta hori estutu hori badela ere, hausnartu beharreko zerbait, eta ez da negatiboa, ezkenean gero eta lurrartzean handiagoa eta gero eta sektore gehiago bere eremuan borrokan, falta dena da pizkat hori kanalizatzea eta hori norabidetzea. Hor bai dira nik uste etxeko lan pendiente bat, daukaguna bakoitza bere posizioan egin barrekoa eta bai, uste dut gaur egun eragile sozialetan dabilen ia inork ez duela ukatzen ze estrategikoa den elkarlan hori. Sentsazioa daukat 2020ko urtarrilean egin zen greba orokor hartan eta bueno, ez greban dekin bakarrik, baino bai hor bazegola klabe bat, ez? Greba bat sindikatuetatik, pentsionistetara, feministak, gazteak, ez? Batzen zituena, perspektiba oso intergenerazionalarekin, oso transbertsalarekin, gero pandemia iritsi zen, eta ez dakit orain ezote gabiltzan denok, salesekin pueda, ez? Eta, zagit, udazkenari begira berriz ere erraztuko diren olako indarbatuketak edo zailtasun gehiago izango ditugun. Kontu zibili bargea, ze fragmentazioa ez dihoa horrela bakarrik. Osa, fragmentazioa ez dihoa feminismoa, antiarrazismoan dauzkate hostia batzuk, feminismoan dauzkate hostia batzuk. Osa, esan nahi... Barnekoa ere. Bueno. Claro, porque bestela badirudi, lehen esan dezuzuk ere, ez? Todos los negros son iguales, no. Todos los blancos son iguales, no. Edo, boxeko guztia, ez. Orduan, horretik, zaten, hori fragmentazioa ez dihoa gaika da askotan intra, eta gainera, esan dezuna, askotan badaude sektore, ez, feminismoan, antiarrazismoan, LGTBI mugimenduan, ados daudenak gauza askotan, de hecho, ez, greba orokor horretan ikusi zen, eta beste batzuk ez, osea, ez dala, askotan akordioa transversala dela, baina bai, koordinazioa falta zaigula, basikoki, finantziazioa falta zaigulako, baliabideak, egitura, denbora, claro, uste hori argi dago, ez hori eukiko bagenu, ja, irabazitzenko genuke. Bueno, eta beste gai batera pasan nahiko nuke, amaitu aurretik, burujabetza prozesuaren gobernantzaz ere hitz egiteko.
Izan ere, historikoki elite politikoen esku zegoela ulertu izan dugu. Ez? Sentsazioa daukat gure imaginarioan izan degula, ba, bueno, egun batez, eseriko zirela, bi edo hiru gizon lehen aipatu ditugun, ez? Ez daugarri horiek guztiak zituztenak, eta bueno, negoziatuko zutela, adostuko zutela, eta ez, ba, gatazka politiko historiko honi konponbidea jarriko ziotela, eta korapilo guztiak askatuko zituztela. Ez? Eta ez dakit, urteak pasala, horri buelta emateko gai izan garen, edo ez, gure eskuk bere sorreratik esan du, ez? Herritarron garaia zela, eta uste dut horri buruz ere ari garela, hori esaten dugunean, burujabetza prozesua betik gora egingo degula, eta ez goitik bera, ez dutela elite politikoek beraien kaxa egingo, baina ez dakit gizarte bezala hor gauden, ikusten dezuen aurrera pausoak ematen ari garela, edo ez. Ginez berrira ziko, benno. Ba ez dakit, galdera saia da, ez? Ez dakit. Beste erabatez formulatuko dut. Pentsatzen dut orain arte hitz egin deguna aintzat hartuz, bat etorriko zaretela burujabetza prozesua bera, prozesu bezala eraldatzaile izan behar dela. Ez degula nahi terminoietan egiterik. Nola egin dezakegu? Benetan, prozesua bera eraldatzaile izateko, prozesuak berak albidetzeko denok parte hartzea. Bueno, ba, klabe batzuk eta dira hemen, ez? Lehen aipatzen zenuten, ez? Bueno, ba, joan gaitezan erzelan antolatzen ditugun gauzak, prozesuak nire ustez ere oso garrantzitsuak dira, batzutan ere bai geratzen garelako, ba, hori ez, plantezen zen, arratsaleko zazpiretan bihira bat gero, igual jende guztiak ezin du, eta gero epeak ere dira direnak. Eraldatzaile izan baldin badu parte hartza ezin besteko izango da, eta horretan prozesu hauek ere bai garrantzia izango dute, ba, batzuk beharkute denbora bat, beste batzuk beste bat. Baino kontua ez da, hemen gauzak aldatu behar direla aldatzagatik, edo den aldatzen dugu, edo sistema oso aldatzen dugu, edo berdina errepikatuko dugu, baino beste modu baten, ez? Orduan, bueno, nik uste dute ikuspegi intersekzional hori ezinbestekoa dela hori guztia planteatu alizateko eta ikuspegi horretatik landu behar izan dugu. Aurreko urteko greba atera da hemen ere, bai guk pixkat kritiko izan ginen greba horrekin, ez grebaren deialdiarekin eta baino greba nola antolatua izan zen gure kolektiboan kritikatu egin genuen, no, kritikoak izan ginen batez ere, ba hori, bilerak ze ordutan ziren, egun batetik bestera, eta gero, batzutan ere bai, ba igual batzuk protagonismo gehiegi izan zutelako, ez? Bueno, ba igual horri guztiari buelta bat eman behar diogu, benetan eraldatzaile izan nahi baldin badu. Bestela igual, berproduzitzen ari gara, bueno, hori daukaguna, beste modu baten, baino berdina, ez? Eta uste dut Manuk lehen zerbait esan duela hortik, ez? Gogoazen pentsatzera horretan ere, bai, ez? Zer zelan egin nahi dugun hau eta zer lortu nahi dugun. Gure eskolako auzoko eskola hori nolako izan behar duen ere, bai, pentsatu dezakegu, ja, ez? Adibidez, nola sentiarazi, atzerritik etorri den norbait, burujabetza prozesuan protagonista, lehen lerroko protagonista. Ezke, nik uste dut, guretzako, ez, nire behintzat ikusten dut, parte hartzeak oso importantia da, eta jakin behar dugu norantzukoaz, definitu behar dugu proiektu, plan behak esan duen bezala, ados nago, gauz berdinera joten bagia, ala, antzekora, ez naiz, ez du inor, plan, ezin dugu mobilizatu jendia, ez, hortarako, mobilizatu behar dugu. Bai, egon behar geha taldeka gaude, baina bat egin behar dugu, pues, proiektu bat osatu, ala egin, bintzen paperian nola baita jarri, eta arantz junt, ez? Eta hortarako, pues, ez dakit boskatu, referentmo egin, ez dakit ez, aldatu nahi dugu, ez dugu nahi, zer nahi dugu aldatu, herria erabakitzeko. Baina, jakin behar dugu nora guaz. Eta nora hortan, paper hortan agertu behar geha denoren, ez? Nola baita... Ez, justizia soziala oztu eta izan behar da lehenengo puntu bat, oso importantia da, gizartearen onda izatea hori el bienestar famoso occidental, hori izan behar, justizia soziala izan behar da gure ikurina bezala, hortan, gero ja, kolektibo bakoitzain eskatzen duen modelora joan behar geha, ez, denon artean, aldugun justizia gehienera, eskubidea gehien
babesten duen gizarte batera jun behar geha modelo berri baten. Berdinera juten bana ez alantzekura, plan, kostatuko zait mobilizatzera, eta ez geha, ez geha esfurtzu asko galduko dugu, ez? Eta antzeko parezidora iristeko. Eta hori ez da, uste dut, ez? Bidea, nik ez dakit, ez naiz politologa, antropologa, titulu guztik ez. Baina horrela ikusten dut. Borokatzen baldin badugu, aldaketa potentia izan behar dut, aldaketa ibilbide, ala direkzio, ez, on batean. Jendak ikusi behar du bere bizitza hobetu egingo dela. Hombre, noski, hori, ezke uste dut klase obrera ja gehienok, eta okerreno bizin garenok ere bai. Eta askotan, pentsatzekoan, noiz bink atxaldian, kafe batekin, balkoi batean, mendia begiratzen zain, gehienak gia eta erabakitzen dute gutxino. Eta gainera gure aurka, plan, gure eskubideak kenduta, arlo guztitan, sozial, laboral, osakidetza, plan, osasun gaietan, danetan, emakume bezala, gizona bezala, dana eskubidea. Eta zerbait, puntu bat, kentzen da, denoren eskubidea. Eta hori nola gertatu dezake. Onda antolatuta daudelako, eta menpetasun ekonomikoa daukagulako. Plan, gure movimendu sozial bezala ere bai, menpetasun ekonomiko hori, Foru Aldundiak, emakunde, ez dakit Eusko Jaularitzak, udalak daukate bere eskun. Nik onartzen baizut zure proiektua, emango izut dirua. Beaek nahi duena, ez, duk esan duzun bezala. Beaek nahi duen nolabait ibaia bezala, beaen ibilbidetik eraman nahi dute gure proiektua. Nire behin horrela izan zuten, izan dut ez dut nahi egin ezer. Ez dut nahi zure dirua, baina ez dut egingo zuek nahi duzuen moduan nire proiektua. Hori da, menpetasun ekonomikoa ere bai, galdu behar dugu. Autofinanziazion, eta modelo horrek mundu guztian badaude, Indian, ala Afrikan, hainbat erritan daude, hori galdu behar dugu. Model berrian, hori, ekonomia gure eskun geratu behar da, poteri ekonomikoa moitzen dudana, hori gure eskun geratu behar da. Baina, osatu behar dugu, denon artean, hori, modelo berria eta bizitza aldatzen duen. Baina, radikala, aldaketa potentia izan behar da, hobetora, hori, justizia sozial eta eskubideak babesten duen modelo batera. Bai, nik uste herritarra ateratzailea ez bada, ez dela ikarituko, ez? Burujabetza prozesua bera. Uste dute batez ere gure eskubiko sorreran eta hasierak urteetan sortu zela ilusio bat, epika bat, nobedade bat azken urteekin igual buruat lausotu egin dena. Eta uste dute ere badela prozesua bera joan delako gehiegi igual testinguruari lotuta eta kanpo faktoreek baldintzatuta. Eta hori geratu den momentuan, geratu dela igual apur bat, lausotze hori. Baina nik uste bai burujabetza prozesua izan behar dela protagonista eta berak markatu behar dituela bere tempoak, berak markatu behar dituela bere parte hartzea, bere baldintzak, eta ezin duela beste inorekiko dependentzia egoera batean egon. Eta hor gazteok nik uste badaukagula baber garrantzitsu bat, gu ez gara izango protagonista, izango gara ez, parte, seguro, baina igual ezain beste protagonista, herria izango da protagonista, gu horren barruan, baina bai ikuiko dugula funtzio tentsionatzaile bat, nola baita esatearen, prozesuaren balioa aldatzaile horretan, ez? Ez dugu utziko prozesua edonorakoa eta edonork gidatutakoa izan dadila, eta hor uste dut bai jokatuko dugula paper garrantzitsu bat, batez ere gazteria hori ulertzen dugulako, identitate bat eta igual bizitzan daukagun politizazio fase gorena, ez, moduan eta orduan garai horretan ditugun ambizio guztiak eta ditugun bai ambizio eta desira guztiak ikusten ditugu reflejatuta burujabetza prozesu honen barnean edo bestela gazteriak ez du nolabait erosiko burujabetza prozesuari. Bai, nik uste, lehenengo aserretu din behar da jendea, gero aserre ilusionantea sortu, nik uste aserrearekin bagoazela, pixkanaka, bai, gero zeta gehiago, orain dela marurte baina aserretuagoa gaude, hori ondo, gero aserre hori ilusionantea izan behar da, eta gero polarizazioa, jo lo siento, baina polarizazioa, osea, datozen garaietan, datorren violentziarekin, de hecho, gauden violentziarekin, edo polarizatzen duzu, eta ezkerretik sortzen dituzu, lidergo kolektibo polarizatzaileak,
Eta horrek, horretik zena dut, gero ere gure eskuren esan dezu, lausotu dela. Hori ere egia da, koiuntura batean sortzen dela, nik uste, igual ez zuen helburu nagusia lortu, baina berez helburu zituen helburu asko ja lortu dituela gure esku, porque azkenean zen nik uste elkarbizitza ere sustatzeko herrietan eta pixkanaka, ez, benda, egeak, kontzeptuak, kontzeptu berriak sartu, sin mas, ez gero igual gero ez ditugu erabiltzen, eta pasatzen gai independentziara eta ez erabakitzeko eskubidera, ikusiko da, baina, bueno, hor saretu, nik uste hori lan hori oso ondo egin duela, eta gero denok dakigu berriro ere, erabakitzeko, eta honek esan nahi du, independentziarako kasu honetan berdin zait, baina guztiaren inguruan erabakitzeko, gatazka sortu behar da. Osea, edo gatazka sortzen da, edo jendeaz da mobilizatzen, orduan, izan behar dute, horretik esaten dut, proiektu polarizatzaileak makroak izateko, esan nahi, osea, eje oso garbi batzuetan polarizatu, ze bestela ez dezu masiboki mobilizatzen. Eta momentu honetan beharko dugu, gainera fasismoa geroz eta gehiago sartuko daleku guztietan, edo posfasismoa dana dalakoa, hogei garren mendeko fasismoa, jendea aserretuta egon behar du, eta egiten diren ekimenak gatazkatsuak izan behar dira. Gatazka ilusionantea berriro ere, ilusionantea, baina gatazkatsuak izan behar dira. Zerbeste jendea, jendea ez da mugituko, ze aserre hori frustrazio bihurtuko da, eta berriro ere aserre hori mobilizatzeko behar dezu jendea, ez da... A ber, hau igual, elkarrizketa beti da ona, eta beti da elkarrizketa garaia, baina momentu honetan ez zin da elkarrizketarik egon, gatazkarik ez baldin badago, eta indar korrelazioak aldatzen ez baldin badira. Zer duan ez dugu egukiko elkarrizketa bat, edukiko dugu subordinazio jarraitu bat. Ez gaudelako elkarrizketa bat mantentzeko posizioan. Eta orduan elkarrizketa, ez, elkarrizketa garaia, tal, hori lortzeko, lortu behar da gatazka eta indarko relazioak aldatu. Eta orduan horregatik uste, eta aserrea gala oso garrantzitsua, aserretuagoa gaude, aserrea artikulatu behar da, badoaz, pixkanaka, eta gero izan behar da ilusionantea eta polarizatzailea. Bueno, hemen gauden eragile batzuk, tartean Ernai, Lumagorri eta gure esku, bagabiltza hamaika gara ekimenaren baitan indarrak batzen, bueno, entzundakoak entzunda, uste dut esan beharra dagoela, hamaika gara ekimenaren sustatzaile bezala, ez gaudela denok, eragile eta jende asko falta dela oraindik, baina, bueno, autu bat egin genuen duela ia bi urte, pixkanaka indarrak batzeko, eta zuk aipatzen zenun gehiengo sozial zabal hori elkarrekin burujabetzarako prozesu batean, elkarlanean jartzeko. Gaur egun martxan daukagun sinadura bilketaren helburu nagusia hori da, indarrak batzea, eta orain udazkenetik aurrera ikusi beharko dugu ondoren zer. Ez? Urrengo urratsak zeintzuk izango diren, akaso konfrontazio hori, edo ez, indarrarreman aldaketa hori nola bilatuko dugun, eta jendea nola ilusionatuko dugun. Hori da izango dugun helburu nagusietako bat. Bueno, nik esan nahiko nuke, amaitu aurretik, pixkat, nerera ekarri dut, gaiak. Baina, bueno, nahiko modu naturalean nola sortu delako. Ez? Eta nahiko nuke aipatu, ez nuke aipatu gabe utzi nahiko, ba, bueno, bide horretan eta kalea berreskuratzeko bidean, deialdi garrantzitsu bat egin degula uztailak hirurako, Bilboko areatzan bilduko garela, arratsaldeko bosterdietan, eta iruditzen zaigu, itzordu hori garrantzitsua izango dela kalea berreskuratzeko, aldarri asko kalera eramateko modu transbertsal batean, burujabetza gabeziak ze arazo eragin dizkigun eta burujabetza zertarako behar dugun adierazteko, eta itzordu hori aipatu nahiko nuke eta horrez gain eskerrak eman nahiko nizkizueke, lauei, iruditzen zait predisposizio handiarekin, eta zuen perspektibatik, eta sinzeridade handiz aritu zeratela izketan, eskerrik asko benetan, lauei. Eta eskerrik asko eraberean, solasaldi hau antolatzen ibili diren eragilei, eta berria egunkariari, hor kamaren atzean grabatzen, eta edabidearen bidez eduki hau zabaltzen ibiltzeagatik. Urrengo solasaldia izango da ziklo honen azkena,
Eta titulua espetxe politika, aro berria, oztopoak eta transferentziak izango du. Ekainako 30ean izango da, arratsaldeko 6:30. Eta bestela, badakizue, solasaldi guztiak nahieran ikusi daitezkela, arratsaldeko ordu hauek ez direlako jende guztiaren zategokiak, baino internetek aukera ematen digu, edozein momentutan ikusi alizateko, eta 11gara.eusen eskura dituzue orain arte egindako solasaldi guztiak. Beraz, ba, animatzen zaituztet, gustatu bazaizue, ba, inguruan ere zabaldeza zuen, eta jende gehiagok ikusi dezala, ezta? Eskerrik asko lauei, eskerrik asko. Eta eskerrik asko jarraitu gaitu zuenei. Ondo izan.